Nola egiten duzu? Nola egin zer? Minez bizi. Kaixo, Diana. Ze moduz Martin naiz. Bihar 18 beteko zituen eta ikustera joan gintezkera pentsatu dut. Mil esker. Garrantzitsua da niretzat. Ian ari zara? Noski, zuez? Nire lana da, erantzun emozionalekin aurregitean, bere hitzen funtsean ulermenik dagoen jakitea. Bere buruaz jabetzen ote den? Horixe bera, Utzi nuen. ez dizu sinesten. Zure bizitza zen, Bizitza zuek zineten. gu zure familia ginen. Norbait dago. Inguruko mutil bat. Badakit hemen bizi zinela, semea hil zitzaizula. Martin, utzi mesedez. Inolako zantzurik eman gabez nola hil daiteke aur bat batean. Zergatik aukeratu beti oinazea. Ze gertatzen da, Martin? Zer dago zure begiradan ikusten nauzunean, ez ustea, premia, beldurra. Ez duzu ezagutzen, baina zerbaitek atzi eta zeharkatzen zaitu. Faltan duzun. Galdatu dizut.